aukeratuko nuke Audioslave, talde amerikarra. Batez ere, grunge mugimendutik rock alternatibora transizio horretan indar handia aukizun taldea. Eta nire gustu musikalaren ibilbidean eragin handia aukiduna. Eta grunge inguruan asko eragin handia izan duen taldea. Zaila aukeratzea bat, karai bakoitzean disko ezberdinak egon dira nire favoritoen artean. Baina azken urtetan asko entzun duten disko bat izan da Dirt, Alice in Chains talde amerikarren ere bai. Eta berdina grunge eta horretan murgilduta. Eta hori, azkenean bai dituzten bokalak, koroak, gitarrak daukaten rollo guztia oso erakargarrianetzako eta asko disfrutatu duten diskoa. Hain nahi zentratzen batez ere azkeneko hilabete, azkeneko urtetan entzuten ari naizenarekin eta azken aldian buklean asko eukideten abesti bat da SNK, Lukiek talde mungiarrarena. Ez dago gehiagi izaterik hauei buruz, makina batu dira eta azkenean SNK da Lukieken laburpen bat, laburpen abesti bat. Bai, gure laguna dian Kaixo taldekoek atera zuten burbuila abestia, duela pare bat duela urte bete inguru. Eta estribilloan esaten du berandu dela esateko. Eta iruditu zait dela esaldi oso interesgarri bat, azkenean nik identifikatzen dut ziklo amaierekin eta ziklo amaierak asumitzearekin. Eta orduan, egia da bizitzan ematen diala kondizio batzuk eta abesti hau, kasualidadez edo ez, asko identifikatzen zen eta esaldi horrekin gelitu naiz. Bateria naizenetik zentratuko naiz bateri jole batean eta da Taylor Hawkins, dola gutxi hil zen Foo Fighterseko bateria zena. Talde askotan ibilitakoa, bere talde propioak egindakoa. Eta azkenean zen bateria oso versatila, sekulako atxezukan, bateria jole bezala asko inspiratu nau, Foo Fightersen disko guztiak entzun ditut, eta azkenean erreferente bat. Eta ja gerturago jota, Bulkeko Jangitz iruditzen zait pasada bat dela. Eta bateria jotzen jakin edo ez, zuzenean ikusteko aukera hori ez dela galdu behar iruditzen zait. Normalean streaming bidez entzuten dena, CD-a ja obsoleto gelitu da, bai ez daukagulako aparaturik edo kotxean ja ezin delako entzun. Eta nire momentutan pixkate izan behar dela vintage, ez? Eta viniloa entzuten dut. Eta gustatzen zena viniloaz da, viniloa jartzen dutenean ez dutela beste zer egiten, bakarrik musika entzuten dutela. Eta hori gaur egun, eskertzekoa da. Dokan beti etxean bezala ibilia eta izan zen estrenatu ginen tokia, beste behin jo genuen pandemia garaian, eta azkenean etxea da guretzako. Bai behaien tratu aldetik, eta ni Antigon atzi naizenetik, doka beti izan da toki kutxuna. Bi aldiz egon naiz, hiru aldiz egon naiz, Jimmy Jazzen, Gasteizko Jimmy Jazzen, eta iruditu zaite horrek ere xarma oso berezia daukala. Naiz eta kontzertu sala bat izan, badauka gaztetxe sentimendu hori, eta herrikideetasun sentsazio hori, eta azkenean horrelako tokia dira nun erosoen sentitzen naizen, eta ikuste duten kontzertua ondo gustora. Honi bueltak eman dizkiot, eta egia esan oso zaila da aukeratzea. Eta joango naiz duela gutxi egon nintzen kontzertu batera, izan zela eta badaban Ezpalak eta Rodeo, Zestoner, Zestoko bi taldetzar, eta izan zen pixkat ikusita kontekstua, pandemiatik etorrita, izan zen nire lehenengo kontzertua sentitu nuna benetan normalidade bat, eta daba bezaleko sala batean, igual ezin dezun espero zehoze, ez dakizu zein agertuko den azkenean, izan zen kriston subidoia eta kristona ez dut denun. Eta batez ere, jende animatu zelako eta giro politia zegoelako. Dudetan egon naiz, gogatzen naiz txikien nintzenean erosi nun lehenengo diskoetako bat izan zela Queenen disko bat. Queenen besti honenen disko bat. Eta ez nago ziur hori erosi nun lehenago edo Foo Fightersen lehen diskoa. Baina, azkenean nire musika ibilbidean eragin handia izan duten bi diska edo bi talde. Ezpalaken Hortzaina Hots,
viniloa, Durango azokan, eta, bueno, ja eman dizkiot ja buelta desiente, eta uste eta urten Spotifyn ez dela beste zera azaltzen oraingoz, baina, bueno, azkenean, zestoako bedia brutalak, bai, eszenan bertan, musikaldetik, eta, bueno, baki guen jauten lana ze puntu nainokoa den, eta bueno, azkenean diskoa erostea beharrezkoa zen.